Egualdi txarra dagoenez, hemen gimnasioan, ariketa fisikoak egiten, gorputz hezkuntza. Egualdi txarrari, umore ona jarri, ai, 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 umore ona jarri. Egualdi txarrari, umore ona jarri, ai, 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 egualdi txarrari. Ai, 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 umore ona jarri, egualdi txarrari, ui. Hala, trote, trote. Ua, ai. Hau sasoi, hau. Egualdi txarrari, umore ona jarri, egualdi txarrari, umore ona jarri. Txandala jantzi eta ekin gimnasiari, txandala jantzi eta ekin gimnasiari. Ai, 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 umore ona jarri, egualdi txarrari, umore ona jarri. Haudek, hau. Hala, abia da bizia. Maratoia, etxean. Gimnasioan maratoia. Hau de sasoia. Azkar poliki, azkar poliki. Hala. Orain, gilarrak landuko ditugu, gilarrak. Ui. Uepa, geldik. Berriro hasio batzuk. Ui. Poliki, poliki. Oinez gabiltzala. Giharrak landu. Gora, behera. Eskuinera, eskerrera. Gora, behera. Eskuinera, eskerrera. Jup. Hau dek sasoia hau. Eta orain masajia. Masaje. Ui. Erradek. Ederradek. Goxua. Abiadak gehiago pixkat. Aldek edertasun hau. Haude bizimodu modernu hau. Haude masajia. Giharrak, untxurrunak, untxurrunetan, aharradek. Oen gora, zorbalda, dizkarra, lepatzia, haude gorputza zaindu hau. Ez hiltzeko bizimodu osasuntxoak ingarren eta horren azgaraiko. Hale, dantzata guzti, hale, hale. Meneito, meneito, hale, hale. Meneito, meneito, saskinetan egrai. Ai, ai, meneito, meneito, meneito.
Bueno, agur, agur.